Orain galdera batzuk egingo ditugu, zelan aldatu den bizimodua entzinatik orain aldira. Zelan ditzen zara eta zer urteko zuz? Narbe, hemen etxaldia, laro eta irurte dekoz. Oin kotxeak, hegazkinek eta autobusa eta hauz. Lehen zena jote ziren lekuetara. Betik esan dara, oinez. Betik esan dara batakotik, betik eskatzen hori hortitanaz. Hainbeste adandik esan gara? Bai, betu barrera. Bastik. Bai. Eta zenbe tempora tarretu zuen hemendik Samuiola joten? Betik esan dara, hortzen dara egin. Orain, bai gizonak eta bai handrak lantegitan lan egiten dute. Lehen gizonak nola egiten zuten lan? Lehen gizonak soluan, eneko bai soluan, itintzen aiteaz. Eta gero etzen erdiarak, netoko egiten, eta umea hasten eta amintxe biharrean. Eta gizonak? Txeko eta handrak? Handar bai etzen eta gizonak bai. Gure nahi tira da etzen biharrean. Nola aldatu da eskola joateko modua? Gu orain eskolara joaten gara, institutora joaten gara eta liburu askorekin. Zuek zelan ikasten zenuten? Dagoz, dik esan dira, oinez. Hane juruten edo, lehen atxausan eskolea. Handik eturritzera, deskatu, atzara, arrasti. Eta Libru da bainez. Libru bat eta restak eta antulikak, eta dibidu, nire esaz. Orain jende gutxi bizi gara etxeetan, nintzen bat bizi zineten? Ama bat ekite eta sola batzu, eta dana leguten. Mene egiten nuen eskere mai baten, eta gero, telebizioan estara nago, eta radiotik. Oin, abiere hartu eta urrun joten zara. Lehen eskontxetan nola joten zineten? Trenean eskon, nugitzen, antik sasartzen dut, sasartzen gero, hane bat jasiguan, monta ebendoz. Hotelera gota amantxe. Eta eskontzako janarietan zer jaten zenuten? Sopia do, peskubiet, no? Ostene hori zua. Langostinok eta holan zeuden? Batez, langostinoak. Eta gero, janaria amatuterakoan zeuden festa edo zer zer? Bai, mazalde fistan salan. Como dena salan dantze, fistan dantze gero jantzan.